Arratsaldeon eta ongi etorriak San Ferminetako txistu alarde honetara, berpizkundeko musika obra batekin, eta Nafarroako 500. urteurrena betetzen dela, Nafarroako konkistaren 5. mendeurrena dela gogoratuz, hasiera eman diogu txistularien kontzertuaren 53. edizio honi. Gure zita eta hitzordu honek ez du sekretu handirik, normalean betiko orduan, betiko lekuan eta jakiniko gunean, eta guretzat benetan aurpegi berberak ikustea eta gero eta gehiago garela ikustea plazerra da. Eskerrik asko gurekin batera txistuaz gozatzeagatik. Aurten gauza berri bat proposatu